Kaizu artistak, kaizu irakasle, kaizu zitzaie, ze moduz. Beno, lehenengo bideoa eginda, sarrerakoa eta nandana laburtuta eta zuen eskaerak kontutan hartuta jarraituko du 2024-2025 ikasturten antolaketa talen hezkuntzako ikastetxeetan. Eta gaurko ideia da, hezkuntza sailburuordetzaren lan ildoei ekitea. Lidergo pedagogikoa eta hezkuntza aldaketa, 1.1, kurrikuluma eta ebaluazioa 1.2, eskola inklusiboa eta ongizatea 1.3, eta ikastetxeari zuzendutako formazio aholkularitza 1.4. Beraz, lehenengo azpipuntuari begira, zuzendaritza taldeari begira, hortxe komentatzen du ze dekretu dagoen zuzendaritza taldea aukeratzeko eta kontu horiek aurrera emateko, eta formakuntza aipatzen da, nolakoak diren moduluak, zelan egiten da, nik adibidez badakit nire eskolako zuzendariak aurreko ikasturtean egin zuelako ordu zuen, norbait interesatuta baldin badago. Gero kontatzen duena da nola zuzendariak aukeratzen badu, nola egin behar duen, ze proiektu aurkeztu behar duen eta gauza hori guztiak, gehienok jakingo duzuena, baina agian hemen zuentzako interesgarriena litzateke zuzendaria berak bere burua aurkeztuz baldin badu zer egin behar den. Zue jakitea behintzat helburu bat, aurkeztu behar duen. Berrikuntza arduradunari begira, gure beari begira, komentatzen du norden, zer egiten duen, eta azkenean zer egiten du, lidergo pedagogikoko funtzioa, ikastetxea ere dinamizatzen du, formakuntza funtzioa, material didaktiko batzuk egiten ditu, hizkuntza berrikuntzako funtzioa bebai, eta gero sareak sortzeko eta Euskal Eskola Publikoa indartzeko funtzioa. Aurreko urtean gure bearekin omen eskolan bere baimena daukat, hori esateko zoragarri ibili garela, izan ere jaberarekin komentatu dut. Orduan hor kontatzen du, esan dizuet zer egiten duen, bere funtzioak eta berak ere ze formakuntza daukan eta nola ez. Ikuskariak ikusi behar du, nola egiten duen, kontrolatu behar du eta nola egingo duen, iraileko lehenago guztaldian ekintza batzuen bidez, egiaztatzea jardune aktibo duela klaustroan, nola kontatzen duen, eta ikasturtean zehar nola ez, jarraipena egingo duela. Eta amaieran, azkenengo balaketa ere egitea, gero beak trebatzen programa ere aipatzen da, bere nahitasko formakuntza dela, bearena, beste baten bat, bera ez baldin badoa, eta ez badu betetzen, zuzendariak beste bat aukeratzea, baina bintzat dire kasuan ez dakit norbaitek hori izan duen, baina oso interesgarria da, ez dakit iruzkinetan, zer komentatu nahi duzuen horri begira. 1.2, kurrikuluma eta ebaluazioa daukau. Lehenengo kurrikulumaren garapenaren inguruan hitz egingo dizuet, gero digitalizazioarena, hor puntu garrantzitsu batzuk daude, eta gero euskara, eleaniztasuna eta kulturartekotasuna. Gero bestea, formakuntza desberdinak dira, batzuk ezagutuko dituzuenak, baina ez ditut oso erabilgarriak ikusten hemen azaltzeko. Beraz, hauek hiruretan zentratuko naiz. Kurrikulumaren garapenari begira, ez da iaia ezer berria agertuko zuok ezagututakoa. Kontatzen duena da zein garrantzitsua den euskal kurrikuluma aurrera matea eta nola ikasturte berri honetan eguneratuko ditugun material batzuk kurrikulumaren antolaketa malgua kontutan hartuta, programazio didaktikoak egitean ikas egoerak planteatzea, erronken bidezko lanak, proiektu globalizatuak, plangintza eta formazio hori. Eta kontatzen du nola poliki-poliki arazo egoeretatik ikas egoeretara behingoz pasatuko garen. Suposatzen da gehienok aurreko ikasturtetik eginda dugula, baina bukatzeko edo ondo esartzeko planteatzen du. Gero, kurrikulum erabakin jarraipena eta kudeaketa jarraitzea, ezta, seguk euskal kurrikulumat kontutan hartzen dugu gure ikastetxeko kurrikulum proiektua aurrera mateko eta horren barruan programak eta didaktikoak daude, ezta. Gero, material didaktikoak sortzea eta gainbegiratzea guk ditugunak, nola poliki-poliki eguneratuko ditugun. Gero, hizkuntza komunikaziorako kompetentzia eta kompetentzia eleaniztasuna sustatzea, gauza bera. Berandoago komentatuko dizuet, baina osatzen da berriro hizkuntza trataera bateratua eta integratua eta dutan etxea nola eskolan 3 hizkuntza jorratzen direnez, nola aprobetxatuko dugun hori eta zelan egin gauza batzuk ez errepikatzeko, ezta? Eta irakurketa estrategia. Oraintxe horren inguruan hitz egingo dugu bigarren mailarako proposamen bat egongo delako, justo ni bigarren mailan egongo naiz eta oraintxe azalduko dizuet, baina dokumentu bat agertzen da, esan dezagun irakurketa plan orokorra edo irakurketari begira Eusko Jaurlaritzak dokumentu bat atera
atera duela, hortxe behan bideoan deskribapenen egongo da, baina zu klikatzen baduzu agertuko da. Dokumentua hauze da, Euskal Hezkuntza Sistemarako irakurketa estrategia, oso interesgarria da, nahi baldin baduzue, azaldu diezazueket, baina momentuz hemen agian bideoa oso luze ez izateko ez dut asko. Esan, zuek ikustea nola planteatzen duen, zergatik irakurketa estrategia hori, irakurtzeko kompetentzia zer den afaltzen du, eta zelan planteatu, helburu orokorrak zeintzuk diren horren helburuak, izaera zergatik ateratzen den dokumentu hau, baina horren barruan askoz gauza gehiago daude. Adibidez, zeintzuk diren irakurketa estadioak, baina gero ere irakurri baino lehen, irakurri bitartean, irakurri eta gero gehienok ja hori entzun da duzu. Kurrikulum kontu horiek aurrera emateko alderdi batzuk zaindu behar ditugu, ezta? Klaustrokideen formazioa, orduan formazioa plana izango dugu eskoletan, ezta? Hor BA figura lehen esan duan moduan garrantzitsua izango da. Ikastetxean abian dauden berrikuntza proiektuak, oraintxe aipatuko dira, baina adibidez ahoskatze programa agertuko da, guk ere estimen sartuta daude, ni hor sartuta nago, berrikuntza proiektu batzu, gero ere digitalizazio proiektu adibidez, ere hor sartuta gaude, agertuko denez komentatuko dizuet. Gero, diagnostikotik abiatutako bekuntzak ikastetxean, ez da, nola poliki-poliki gauza desberdin batzuk aurrera emango ditugu ja hobekuntzari begira, beste ikastetxeekin sareak sortuta, ez da, hor beak ere oso rol garrantzitsua izango du. Beraz, digitalizazioari begira, plan batzuk daude, ez da, hor barruan guk eskolan ja sartuta gaude, bigarren urtean egongo gara, ja proiektua eginda zegoen, eta zelan egingo dugu, eta guzti. Orduan, hemen batez ere komentatu nahiko nizuekena da datu babesarena zein garrantzitsua den, baina batez ere gaur adimen artifizialarena, mesedez. Euskeraz ja hemen komentatzen du zein garrantzitsua den, zelako aukera izango dugun horrekin, baina irakasleak bezala, hezitzaileak bezala, kontu haundia izan beharko dugula. Orduan, dokumentu honetan hortxe aipatzen du. Mesedez, 20. orrialdean agertzen den paragrafo hau goitik bera etengabe irakurri, baina nire hitzez ja azaldu dizuet, orintza bertan esan du, baina errepikatuko dut. Adimen artifiziala oso garrantzitsua da. Adimen artifiziala irakasteko kontutan hartzea, dinot bere egitura oso garrantzitsua dela, nahi baduzue bueltatu aurreko kurrikulumera, eta hori Heziberriren barruan aipatzen zen Roger Schunk esandakoa, adimen artifizialean doktorea, Stanford Unibertsitatean, eta komentatzen zuen zein garrantzitsua den hori gero irakaste prozesuan. Baina, gero ere oso arriskutsua da, ja nola, gure umeek, batez ere ja lehen hezkuntzan 3. zikloan, lan batzuk egiteko eta hori aprobetxatzea eta haiek beraien testuak eta beraien gauzak sortu beharrean, aprobetxatzea kopiatzeko, ezta? Orduan, kontuz horrek. Eta beste gauza garrantzitsu bat, pentsaera konputazionalena. Guk eskolan estimen proiektua barruan gaude, ni hor sartuta nago, eta hor komentatzen du, zein garrantzitsua den STEAM proiektua eta horren barruan, pentsamendu konputazionalaren barruan dauden kontu batzuk aurrera emateko. Hor komentatzen du, kompetentzien garapenari begira, gogoratu STEAM kompetentzia bat dugula gure kurrikulumean, oso interesgarria dela eta kontu txiki batzuk egin ditugula. Hori digitalizazio planaren barruan, eskolako digitalizazio planaren barruan dago. Horretarako gogoratu hor bea dagoela, baina bearekin batera mentore bat dugula gure ikastetxean eta inguruko ikastetxeetan. Eta ekipamendu bat ere batez ere proiektu aurrera baldin badoa aurrekontuak ere badaude. Esandakoa, nire kanalean STEAM bideo batzuk jada sortuta ditudala eta hor aplikazio batzuk azaltzen dizkizuet, baina ez aplikazioak bakarrik baizik eta jarduera desentzufatuak esaten dira. Rubik's Race, pentsamendu konputazionala lantzeko edo WowPlay, gero ere Beboat ezagutuko duzuena, Sanfan, baina beste batzuk ere igoko ditut, batez ere zuek eskatzen badiazu. Eta bestea, Jose Etxegarai Basauriko eskolan dana super ondo azalduta dago, eta nahi baldin baduzue goitik bera irakurri oso interesgarria da eta zoragarri azalduta dago. Hor pertsona bat dago atzetik, nik ja berarekin esperientzia batzuk izan ditut, behitu ikusten, adibide batzuk dauden, haiek egiten dituztenak. Izan ere, bideo batean bera ere nirekin agertzen da bere eskuak. Eta 3. puntua, euskara, eleaniztasuna eta kulturartekotasunari begira. Gero ere 2030 eta nazioartekoa ere dago, baina horrekin nahiz asko egongo, begira dezagu. Hor komentatzen du irakurketa estrategiana, dokumentua, lehen esan dizuedana. Beraz, interesatuta baldin bazaudete azaldu aldut. Eta ja hemen, irakurketa trebeziak neurtzeko tres. Hor dana azalduta dago, baina nire hitzez azalduko dizuet. ITT zen da azkenean, bideo batean dago, YouTube
YouTubeko bideo bat klikatzen baduzu agertzen da, eta kontatzen du nola bigarren mailan, bi momentutan neurtuko dugun gure umeen irakurketa abilezia, azkar esan da, eta horrela behintzat kontu batzuk detektatu ahal izango ditugu. Batez ere irakurketa idazketa zailtasunen bat baldin badago, barrera eramateko gogoratu, ezta? Dandanok ikasi dugu dislexia eta olako kontuak ja 8 urterekin agertzen omen direla, ezta? Nola ja bigarren mailatik egitea. Orduan nola saltzen du, nola joango den guztia. Eta hori esaten du, goiz detektatzeko tresna dela. Gero beste kontu bat berbalapiko, hauskotasuna lantzeko beste proiektu bat izango dela. Guk eskolan ere egingo dugu. Beraz, berriro. Nahi baldin baduzue, beste bideo batean, aurrera emango dugunean komentatuko dizue. Ni hor sartutare egongo naizela. Eta gero beste batzuk agertzen dira. Eleaniztasunaren ere, proiektu horretan gure eskola egongo da komentatuko dizue. Labur bilduz, hori ezta. Hizkuntza trataera bateratua eta integratua, eta horren barruan nola aprobetxatu dugun eta hori guztio. Ikasturtean zehar komentatuko du. Eta gero ja hor, formazioaren barruan dauden ikastaro batzuk ezta. Ja hor nik komentatzea agian ja hauek ja eginda ditugu pres gara ikastaroetan agertutakoak. Ni bat bakarrik zuei komentatzea, ni English for Better Teaching hor barruan urte bete egon nintzela, zoragarri dagoela, eta gero iraleena ere aipatzen da, eta beste bat. Programa baten bat, puntu honetan, gero ja komentatzen ditu beste gauza batzuk, baina ez dut ikusten gero ipirena, haientzako zer indartzeko haiek indartzeko lana daukatenez, zelan egin eta formakuntzak. Gero ere hau agertzen da, baina, gure nazio batuen garapen jasangerritako helburuena, aprobetxatzea, ez dakit ezagutzen dituzuen, bideo batean aipatu ditut, borobil hori kolore desberdinekin gure eskolan adibidez sarreran agertzen dira eta kurrikulumaren barruan ere agertzen dira. Orain irudi batean jarriko dizkizuet, zuek gogoratzeko, baina hori. Kontutan hartu, horiek ere oinarri hartzen ditugula, gure agenda 2030, konpromisu batzuk daudela, ezta, eskola, konpromisu batzuk dituela gure eskola jasangarritasun konpromisuak, eta gero nazioartekoa dandan ezin dizuet aipatu, orduan, espero dut zuentzako erabilgarri egin izana, lehen aipatutakoarekin eta guazen 1.3, eskola inklusiboetan gizatea 1.4 tita azalduko dizuet gauza oso obioak egongo direlako. Orduan horre bizikidetzaren arloko berrikuntza eta aniztasunaren kudeaketa aipatuko da, bizikasi ekimena, bizikasi ustez gehienok ezagutuko duzue, gogoratu nola saiatzea gure umeen ongizate emozionala bermatzea eta zer gertatzen bada, gu hor beti ez bakarrik zer gertatzen bada aurrera ematea eta konpontzea, baizik eta lehenengo prebenitzea, ezta? Beraz, bizikasirena, gero komentatuko dizuet, baina horre jasarpenaren aipatzen da, orduan protokoloa ez baduzu ezagutzen, mesedez gomendatzen dizuet. Hala ere, nire erreproduzio zerrendan, kasu praktikoak azaltzen ditudanean, kasu praktiko batean hori azaltzen dut, eta agertzen da. Nik eskema bat egin nuen, eta oso praktikoa da nire ustez. Nik ja 4 aldiz aurrera eman dut, irakasle moduan, eta gehienetan izan da, ez da ezeratera, guztietan ez da ezeratera, baina espada egin genuen, eta oso erabilgarria izan zen. Gero bat taldearena, zuen lehenen urtea ez baldin bada, eskola guztietan egin izan dugu, eta badakizu zer den, orduan ez naiz hemen asko sartuko, baina bizikidetza sartzea, ezta, jarduera batzuk daude, oso interesgarriak, eta bizikasi webgunean eskuragarri dago materiala eta oso interesgarria. Gainera gure ikastetxeko urteko planean sartzen da, ezta, bere helburuekin eta guzti. Gero suizidioa prebenitzeko agertzen da, estrategia, hor dokumentua ere dago, zuek kontutan hartzea. Berdintasuna eta tratu anaren bidean, ez da, eskidetzarena. Orduan horren barruan dokumentu garrantzitsu bat dago erakutsiko dizuedana, mesedez irakurtzen hasteko,
ziur aski ikasturtean zehar ja landuko dugu eta aurrera emango dugu. Nire ustez ja aurreko urteetan ja egiten ari gara, baina dokumentu horretan azaltzen du eta aurrera emateko. Ikusten ez da eskidetza plana, deitzen dena, bigarren eskidetza plana. Hor ze egiten duen, hori, eskidetza tutoretzako eta orientazioko ekintza planean txertatzea, 8 zutaben garapena, hor agertzen dena, eskidetzaren ikuspegia, ze hezkuntza eramaten dugun aurrera, programazioetan, unitate didaktikoetan, proiektuetan edo horretetan, eskidetza ikuspegi hori nola daukagun, eta zein ekintzetan parte hartzen dugu, edo bintzat jakitea aukerak daudela, ezta? Hor komentatzen du. Konpromiso batzuk ere agertzen da. Gero, indarkeria matxistarena, hor ere dokumentu bat dago, kasuren bat baldin badago, gu berriro ez bakarrik gertatzen bada mozteko, baizik eta ikasturtean zehar prebenitzeko, ezta? Eta ikasle transei edo genero portaeres normatiba dutenei, gogor kontuz, hau klikatzen baduzu ez da agertzen, baina protokoloa aspaldikoa da. Orduan nik hor erakutsiko dizuet, ala ere gogoratzea oposaketen erreprozio zerrendan nik hor kasu bat azaltzen dut eta protokoloa agertzen da. Eta gero babesgabetasun egoerak eta hori baldin badaude, hori ere azaltzen da, baina normalean tutorioak egiten duguna da, aurkulariarekin batera dokumentu bat betetzen dugu eta aldundearekin harremanetan jartzen gara ea zer egingo dugun, ezta? Eta horretarako pertsona batzuk daude. Eta hori da batez ere, gero hezkuntza orientazioari begira, hor komentatzen du kontu bat, ni aurten parte hartuko dudana, eraldatzen programa, eta zer da, kontratu programa bat, non guk hor jarduera berri batzuk planteatuko ditugun, edo behintzat nahi dugu gauza berri batzuk txertatzea. Orduan programa horretan dokumentua ere erakutsiko dizuet, jarriko ditut, eta bideo honetan komentatutako guztia. Bide laguna gehienok ezagutuko dugu, 3. zikloan egiten dena, eta gero formazio eta aholkularitza, hor komentatzen da, nire duzu goitik bera irakurri, baina nik garrantzitsuena nire ustez komentatu dut. Hona hemen dituzue nik puntu honetan aipatutako dokumentu nagusiak nahi baldin baduzue, baina dena gero deskribapenaren barruan egongo da. Hauze da bizikasi eta bat taldea, bullying aurkako taldea, ezta? Eta materialak oso material politak, erabilgarriak eta daude guk baloreetan edo tutoretzan lantzeko, hau batez ere hori jartzen duena, ezta? 3. zikloan nik aurrera eman nuen, 2. zikloan ere egiten da. Ni orain lehenengo zikloan nagoenez, bestera batean egiten dugu, baina benetan oso erabilgarria. Adibidez, 3. zikloan jartzen duzu, hor agertzen da, eta poliki-poliki ni eta nire taldera, eta badoa poliki-poliki. Ez dakit baten batek Gipuzkoako Foru Aldundiak ateratako dokumentua ezagutuko duen adimen emozionalari begira, norabait esateko egitura antzekoa da eta oso erabilgarria da. Beste bideo batean nik azaltzea nahi baldin baduzue, aurrera, prest nago. Beraz, hortze duzue adibidea, gauza askoz gehiago daude, benetan begiratu, guztiz gomendagarria delako. Batez ere, gelan ikusten baduzu ez dagoela talde kohesiorik eta hau aurrera eramaten baduzue, mirari bat izango da, benetan. Gero esandakoa eskola jazarpenaren protokoloa, hor agertzen da, ez da berez PDF oso agertzen, bezik eta hemen poliki-poliki nola betetzen den. Ni oposaketen bideo batean kasu praktikoetan azaldu nuen, baldin moduzkoa ikusi, aurrera. Gero suizidoarena, beste jokabide suizioaren prebentzioa, ezta, horre dokumentua, berdintasunarena emakunderekin batera, hortxe gauza interesgarri batzu daude horrela emateko, gero lehen esandakoa eskidetza plana, hortxe duzue, zeozer ikusi nahi baduzue, benetan, zeozeraz nik azaltzea behar baduzue, esan, eta bideo baten esango du, baina ez dela bideo oso luze geldituko da. Indarkeriaren matxista ez da,
biktima bat topatuta zeintzuk diren jarrebideak eskolan, ikastetxean, gero transei edo genero portaeras normateo duten protokoloa, eta lehen esan dakoa eraldatzen programa. Guk aurten parte hartuko dugunez, ni hor sartuta egongo naiz, komentatuko dizuet. Eta guztia izan da, espero dut oso luzea ez izatea, gogoratu hemen behan bideoan zuek kapituluka ikusi alduzuela, eta gian dandan ez baduzu ikusi nahi, erabilgarriena zuentzako. Erabilgarri egingo zaizuelakoan, beste bat arte eta animo, zoragarri hasiko garela kurtsoarekin, ikusiko duzue, gora zuek eta zuetarra, agur.